Hitz egiten didazu, baina ezin dizut entzun. Hilik dago, 40 minutuko muxua eman didan kabledun salataria. Impotentziari irribarre bat irabazi diozu. Kristal kolpatuak, lagun banatuen sintoma, zutaz betetako laukidun poltsa bat, eta 800 mendeku kilometro berrirore egiteko irrikitan. Etorrena etortxura alde batetik ekimena apoiatzeko, eta bestatetik kontzertu interesgarriak eta gustatzen jatazena dauzelako, eta hori aprobetxatzeko. Azkenean, peso eta sinidekiko elkartasuna abiatu nahi dugulako, eta eko kompromisoa daukagulako. Etortzera etorri nahiz ondo pasatzera, baina, uste dut arrazoia Euskal Preso eta Islarien arrazoia garrantzitzu dela. Etortxura etorri gara kuadrilla, pixka bat presoen eta errefusiatuen eskubideak aldarrikatzeko. Nire partetik laguntzeko presoei eta gero ondo pasatzeko lagunekin. Etortxura etortzera baki genuen lehenik eta behin kriston kartela atera zutelako, eta gero ere motibatzen gintuen elkartasun jaialdi bat izateak. Eta gustuko garrantzitsua dela azken binean, helburu garrantzitsu bat dekolako eta helburu hori lortu bidalako. Desagertzeko jaialdi bat dela, ez? Etorri gara Tortxua kuadrillan, ondo pasatzea, musikaz disfrutatza, baina aztu gabe ere noa gatozen, Tortxua gatozela, elkartasun jaialdi bat dela, eta adierazta elkartasuna, konpromisoa ebai, txandakitea, ondo pasatzea ez aparte, guzti horta etorri gara. Etorri gara alde batetik ongi pasatzea, baina beste alde batetik ere presio bat eragitera, behingoz dispersioarekin bukatzeko. Askotan ez dira alako jaialdiak antolatzen edo, baina azkenean helburu berezi baterako antolatuta egiten dira, da azkenean aldarrikatu ditugu gure eskubideak eta alako gauzak beti bermatu behar direla, ezin dira gauzak horrela. Atontzurron betan dago, herriak herriari zozu, elkartasun itzordu, bilde gehiena egin dugu. Atontzurron betan dago, herriak herriari zozu, elkartasun itzordu, bilde gehiena egin dugu. Elburuz, elburuz, zatoz, zure ondoko, utzunean ego. Zatoz, gailurrerantza, oso gehiago. Dazu, aizu, indartu egiten dazu. Zatoz, horma zahar hori, eotzean dago. Dispertsioak aspaldi zentzua galduzula. Honelako gudarekin bukatzea, uste dut hau guda bat bihurtu dela, haien eta gure arteko guda bat, eta honekin bukatzea. Gu gaude prest. Benetan ez direla konturatzen dagoen realitateaz, eta konsentin izan beharko luketela halako egoerak sortzen dituen kaltez. Asko garela eta hau bukatuko dela. Ez duten eskubideik horrelako gauzak egiteko eta horrelako utera konden batean. Eurek egiten dituzten ekintzak ez direla bakarrik pertsona batengan islatzen, herri oso batengan islatzen direla. Jendeak sufritzen duelako, ja bakarrik ez presa, baizik eta familia da jende asko pairatzen dituela lako ondorioak da ezin dela jarraitu. Jaialdi hau eta hemen dagoen jendea ikustea eta ikustea nolako elkartasuna sortzen ari den hemen Euskal Herrian. Ez daula itzakirik, nahikoa dela eta etxean behar ditugula, eta hortako gu hau dela bidea egiten, behaiekin batea, eta gurekin nahi ditugula, eta ez daula itzakirik. Nahikoa dela ja dispertsioaren kontuarekin, kokoteraino gaudela, milaka familia egon direla urteetan zehar eta baudela gaur egun ere dispertsioak kaltetuta, da preso danak kanpoan egon arte ez dela bakerik egongo, eta hori lortu arte ez garela kaltetu. Hemen
hemen behaien gati da jende asko elkartu gala eta ikusteko behin alde gaudela eta. Eta naiz eta eurekan bakarrik egon ez daudela bakarrik, hemen jente asko dagoela euren kaleratzea aldarrikatzen. Eta Euskal Herri osoa biela borrokan nahien aldere. Hemen gaudela borrokatzen. Segi bar dela, hola. Mi esker zen borrokagatik eta jotak. Borrokan jarraituko dugula eta lortu arte ez garela geltuko. Espero dugu azken aldarrikapena izatea eta hurrengo urtean preso denak etxean egotea eta horrelako jaialdirik berriro ez egitea. Animo asko eta berekin gaudela. Nire indarrik benoena, indarra eta besarkadirik benoena, eta ea noizbait jaialdi hau ez, baina beste jaialdi batean elkartu algaren, baina ospatzen bertan eta hemen Euskal Herrian guztiok elkartuta gaudela. Eta pres gaudela behaiekin bidea egiteko eta behaiei bidea irekitzeko gurekin lehenbailen eukitzeko. EPP-garen dinamika, estrategia berriarekin agian lortuko dugula lehenbailen etxean egotea eta ziurrenik ez dugula bestaturzirik egin behar. Eta denen artean ekarriko ditugula.